Zenbat mosorro daka tolosar batek, zenbat mosorro desberdin eukitzia dazka etxia. Baina nik dauzket, Karri naranja xalak, botako ditugu honea. nere semea 38 urte inditu, Bai. eta lehenengo disfraza 2 urtekin egin nion, eta danak jasota dauzket. Danak? Danak. Buah, ordu neuki berditzun, bora, hiru Bai. botako etut nik uste Vale. nahiko izango ala. Hiru bota, eta mosorroi edanakin, orduan, Eta nik dauke- zeitezue, trukua, o pekatua da botatzia mosorroiek, o zeitezue? Nik bestek ez dakiziten, nik jasota dauzket, dauket bajera bat, eta han dauzket zintzilikatuta, txukun jarrita, ez dakit zenbat egiko dututen. 40, 50, pilo bat, bai nerek, bai nere emaztena, bai nere alabanak, bueno, Mordo bat orduan, Bai, ezta? bai. Kike, gauza bedena gordetzeko, ze trastero berri bat erositezue, edo almazena dakazue lonjaetan, edo nola iten bai, almaten ema daukau, baina, bueno, ja horrekin nahikoa da, ja. Nahiko, ezta? Nahikoa, Ze mosorro, jendia nola pentsatzeun, Juten naizen bakoitzean, eske da, esita gehatzeko banku batian, eta goxatzeko jendia dazkan ideiakin iten dituen mosorro bereziekin, Bai. Zein da zukin dezun mosorro arrakastatxuena, edo exito gehien aukiguna, edo kontau baten bat ikusi ezuna, eta... asko dare. Egongo herrian pertsonajen bat esateuna, aberronek ze ateatzeuna hauten, ez da? Guen jautzi du, gizon honek, baino, bai, lehenengoa intzuna, zan avioneta bat, estrellatuta arbolak baten San Franciscon. Eta, bueno, goizen, hasi ginen, aiba, ze kristo ditio avioneta hor, bat, ez ginen, zan mozorrotuta, eta behar zeon, pilotoa bezala, han sartuta. Eta egun guztia osoitzan egon zanpeauta, Bai astelena eta bai asteartea. Egarra artista. Barkatu, astelena, igandea eta asteartea. Igandea eta asteartea. Gero ere bai honekin zun, restauranteko frontoian, paretan, jarri zan de King Kong. Beak itezun de neskaz jantzita, King Kongek harrapatuta zaukela, bere esku jarrita. Beste jarri zun triangulon, botila handi bat, con un transatlantiko, begi baten sartuta, bueno, montaje izugarrik. Eta gero dago jendea, bakarrik ateratzen dala. Dibidez, gogoratuko zate, guain dala 3 bat urte edo 4, Rajoy ikusi gendula Tolosan. Hori izan zen virala, ez da, oso virala izan zen, bai. Oso virala izan zen, eske, batzuk dira, exageratuak, nik esatetena, da, area jun, ikusi mosorrok eta ja goxatu,